Faktorian gertu jarri ditugu gaur, ekina, grina eta bizioa duten bi persona. Aldendutako bi belaunaldi dira, jakin dutenak bakoitzak bere aroan, aukera berriak sortzen, urnazietan aurrera egiten, euren negozioak berrasmatzen, eta mugaz haragoko bideak zabaltzen ere bai. Miguel Azpiur, enpresaria, zapatak egiten hasi, eta gerora hiltzeak, sagardo egiteko makinendako edo autogintzarako puntako osagaiak egiten dituen Lazpiur enpresako urte luzez arima, egunon. Egunon. Ongi etorri, Miguel. Eskerrik asko. Saioa Goitia, Azurmendi puntako jatetxe eta unibertso izateko bidean bultza egin, ezkongaien soineku eredu berriarekin mundua konkistatu eta orain ardogintzan ere bidea aurratzen hasita. Zer modu saioa? Ondo. Bueno, biok zarete ekintzailetza, enpresa mundua lehen pertsonan bizi duzuenak, eta bizi dugu gaur egun une kritiko bat. Krisiek askotan ekartzen dute lur jotzea, ondoratzea, baina beste batzutan berrasmatzea ere bai, katarsi moduko bat sortzen dute. Hori, Miguel, zeren baitakoa da? Bata edo bestea gertatu? Krisis dana diferentia di. Koitza bere gauza dauzka. Eta horre zelain biako aurre. Ba ez da erreza hola esatia, baina gauza badao garbi. Lehenengo aurrein biako lanakin. Pixka bat lasaitxasunekin, norbean konburuekin konfiantza pixka bat, eta merkatua analizau beti egoten dia zulen esan dozu moduan aukerak. Momentu grabiak, momentuak jendiakin ertiak eta dare, orduan ez zegoen horlako gauzaik. Eta konpondu bida zinean, altzinuan moduan. Eta orduan, hor beti egoten die, gauza batzuk, eta martxan ipini ginuzen gauzak, alde batetik produktua berri xaporten zuzkuen hor, eta gero beste galdetik, hori inobazioa, eta gero hizkuntzak ikastia, kanpora saltzia, komerziala, produktua atzea revizio, gauza asko, gauza horrekin. Superbibentzia instintua bera beharrezkoa da, egiten duzun hortan sinestea ere bai, baina hori ere ez da nahikoa izango. Nik usteot guk bizi izan dugun krisia, edo etorri jakun krisia, gainera Sofiet Dualan guk uste genuen, hau izango zala gure urtea 2008a, ez da? Etorri da bapatean, ze gainera usaindu al genuen, baina esaten dozkuen ez lasai, ze hau ez da hemen ezer gertatzen, hau bapatean etorri da gauza bat izan da. Orduan, egiesan ni pertsonalki eukineuen pare bat egun sok totalian, baina ez dakit, nik uste barruan edo ez dakit eziketa gaitik dan edo barruan daukaten zozer ez natu zan, eta nik uste momentu horretan enpresarioa be kreatiboa izen behar dela, ez? Egoerari aurre egiten. Eta usaimen hori, kreatibo izate hori, eta gauzak funtziona dezaten usaimen hori, ikasi egiten da, zerk ematen du? Nik uste dut enpresa munduan ikasi egiten dela. Eta uste dut eziketak dekola garrantzia. Bueno, ez doztie ordaintzen hau esatearren, baina nik ikasi dut Mondragon unibertsitatean, eta nik uste dut bai ezitu dozkuela kuriosidadean, ez? Kuriosidadean eta gauzak aztertzen eta berez egiten, ez? Eta askotan usten zaitue zure airera ia zer egiteko kapasazaren. Nik uste dut garrantzitsua dela ezitzea, kuriosidade hori ezitzea. Lehen Miguelek aipatu du merkatua aztertzea. Ingurua ezagutzeak baita ere premia horiek identifikatzeak horrek ematen du baita ere aurrera egiteko argi izpi bat aurkitzeko oinarria? Bai, eta gero burua zabalik eta begiak eta belarriak zabalik izatia, baina ez bakarrik zure inguruan gertatzen danari, ez? Pizkat mundura zabalik egotia. Lehen Miguel esan dugu, labur, baina zuen enpresak 107 urteko historia du, zapatak egiten hasi zen, eta gerora diversifikazioa handia izan da, eta hildo berriak sortu dira. Gerra, diktadura, birmoldaketa industriala, 2008ko krisi finanzierori, 107 urte horietan
gauza asko pasa dira, enpresari izateko modua, enpresa gidatzeko modua nola aldatu da? Nik usten dut, ikaragarri aldatu dela, bai enpresa konzeptu hori bera izateko modua eta hori enpresa dirigitzeko hori modu hori ikaragarri aldatu da. Ezin zeke, oso zaila da momentu honetan esplikatzea, ez da. Nik usten dut, enpresa bat aurre eruateko da bia moduan eruateko gauza bat importanti da lidergoa. Lider izatea. Lider izatiak gauza bat dauka importantia, nire iritziz bintzat, ejemplua. Lidergoa ejemplu emon bideu liderrak. Eta guk esate genuen antxinan, geure ialkarrizketetan, enpresa barruan, ez izu esan aurrera, zumdilak aurrera inzu ez jarraitxuneri, ni joango naiz lehenengo, da guazen danok. Eta konzeptu horrek importantiek izeten die, bat lidergoa. Eta gero nik usten dut egoera hortara moldatzea, capacidad de adaptación erdenaz. Hori da importantia. Batzutan, gehixenetan derriorrak eraitzen dago, saioa, derriorrak. Zu, zarenian, beste erremisio egizte daukasunien, da hori enpresatan askotan tokatzen da, mobidu biasa eta derriorrak eraitzekoak baitzen duzu, gauza asko, bestela ezin nukienak egingo, eta orduan da produktua, da komerzial asuntua, da formazioa, da teknologizia, da kulturia, enpresa kulturia, kalidadia, gauza asko eta asko dare. Da horren landu biharrekoak izeten die, eta, gure aitzeitza, zabilenetik, hasi lehena hasi txasean. Da euskut datuak, 1940 urtean, zeuen Bergaran lanian zapata fabrika batekin, da zeuzkan 125 bihergin, eta itxe zituen 70.000 zapata pare urtean. Eta orduan eruatetik hori, pentsaizu orduanetan, 16 ordu lana itxesan. Hori dana aldatu, eta horre etorri diena, gero gerrak. Eta gero desastrearik, eta gero atzera hasi. Eta bilurgarriak. Eta lan harremanak langileekin erlazionatzeko modu hori ere aldatu da, ez da? Langileen implikazioa, proiektuarekiko identifikatzea hori nola lortzen da gaur egon? Ez da erreza, baina nik usten dut hor entendiu bia dela bihar ginen izatia eta gero hor pixka bat bia da alde batia lehen esan duten hori lidergoa. Gero komunikazioa, gero ulertu gauzak entendidu da hitzegin alkarrekin. Da erdea izango litzakena konfrontazio hori lagak gaur egunean modan dago, da badare honek lan industrian da bizten organizazioak konfrontazion permanente esaten dabe, hori enpresan ezinlik onartu, eta gero gauzak konpontzen joan, hitz egin da, eta gauzak sakonduta eta akordiotara ailegatuta. Egoera zail bat iristen denean, esate baterako enpresariak erabakitzen baldin badu langile bat edo langile talde bat kaleratzea, hori porrot bezala bizi du enpresariak? Lehen bai, oin ez da inbesteko. Zaintxik antxinean izetezan, askoz begarra biegua, baina oin ez da jendia lanik gabe gehatzen dana, ez da gehatzen soldatarik bare. Beti dare beste gauza batzuk. Da gaur egunean ez da hainbesterako izeten. Baina ez da notizia hona izeten. Nik usten dut gaur egun eta beti enpresetan, enpresa barruan integratzen bada jendia, errespeto bat eta gauza batzuk komeni dila hor. Saioa zuen enpresak ibilbide laburragoa du urtetan,
kilometrotan munduari dagoeneko, edo zein kasutan buelta batzuk jada eman dizkiozue, 2006an sortu zenuten Sofia Boala. Sofia Arribas arkitekto eta diseinatzailearekin, beraz ulertu behar duguzu Boala zarela. Bai. Ezkongaientzako goi joskintzako soinekoak egiten dituzue, sormenetik badu zuen lanak ugari, baina sormen horri errentagarritasun bat eman behar zaio. Hori da zure lana? Bai, pizka bat proiektuaren estrategia markatzea eta lidergo horretan eredu izatea. Ni adibidez gure lantaldean gitxi gara, ez gara 125, gure lantaldia da gauz 6-7 eta gero tailerra beste enpresa aparteko bat da, baina guretzat lan egiten dau. Eta Sofia eta ni naiz eta enpresaren jabiak izan gara langile batzuk. Orduan, gu gara langileak eta eure dire langilea. Gu dauzkagu gure ginkizunak eta eurek eurenak. Orduan, relazioa da errezagoa gure artean. Orduan, guretzako bai da traumatikoa non hor joan egin behar danean edo sorionez krisi honek jo gaitu, baina internazionalizatuta egon garenez aguantatzia lortu dugu. Baina guretzako bai izango zen trauma bat, pertsonaren bat lantaldetik kanpo bialtzea, ze azkenian lantalde bat gara eta danak gara beharrezkoak lantalde honetan. Zuen kasuan zerbait esklusiboa egiteak, dakar merkatuaren zati handi bat kanpo ustea. Targeta nahi baldin bada mugatu egiten du horrek. Horrek arriskuak baditu? Gaur egun baditu, baina saiatu gara denbora honetan edo erreflexionatzeko eman diguten edo munduak, naturak eman digun, edo ez dakit nork, baina eman digun denbora honetan eraman gaitu erreflexio batera bai badaukagula komunitate bat hor gure markaren interesa daukana eta ez duela zertan ezkongaia izan behar. Orduan bai hasi gara beste produktu batzuk eta sartzen eta beste bide berri batzuk bilatzen. Egia da, justo ezkongaien jantziek direla eta bizi gara kanpoan saltzen duguna. Euskal Herrian gutxi eta badirudi hemendik aurrera ez dela hobera joango edo hori diote. Aldarrikatzen duzu zuena 0 kilometroko ekoizpena dela, nola egiten duzuela, nola antolatzen zarete? Guk daukagu, diseinua den egiten da Bilbon, daukagu Mazarredon guk ofizina, eta tailerra daukagu Boluetan. Orduan patronajea, muestrarioak eta jantzi guztiak egiten dira Boluetan, Bilboko kanpoaldeko auzo baten, eta ekoizpena normalean etortzen da Bartzelonatik, bertan dagoelako bat estil sektorearen parte importante bat, orduan, gutxi gora bera, dena da kilometro 0. Eta gero, hau, ona izan da pandemia garaian bebai, ze eskongai erropan enpresa handiak aukin deurie problema pila bat ekoizpenarekin, batez betxinan eta egiten deurienak, orduen atzerapenak entregatzen, eta guk izatea enpresa Bilbon bertan, azkenean izan da positiboa, ez? Ze guk kontrolatu izan aldugu, gure jostunak etxean egin izan dutelan momenturen baten, eta egon gara bialtzen estatu batuetara eta dena denboran, eta hori da gauza bat gaur egun orain premiatzen digutena, eta esaten digutena, konfiatzen dute gugan, ze azkenian badirudi handiak izen behar direla zerbitzu honena emoten dutenak, baina eske, karo, egoera honetan utzi dituzte jake, osea, eske ez da egon, ez dute eukin aukerarik estruktura guzti edo handi hori mugitzeko, eta gu txikia izanik hartu ditugun erabakiekin eta jarraitu ahal izan dugu lanian. Eta kanporako bide hori egiten asterakoan, eta kanpoan merkatu bat irabazi nahi denean, zeintzu dira hor erronka nagusiak? Sinesgarritasuna irabaztea kosta egiten da? Bai, osea, nik uste dut
lehenengo eta behin dela, bueno, bertan aurkitzen duzun kompetentzia, horregaitik Miguelek esan duen moduan, merkatuak aztertu behar dira eta lan asko dago horren atzian, ez? Eta gero sinesgarritasuna. Egia esan Euskaldunak daukagu langile fama. Orduan horrek laguntzen du lekuetara zoazenean. Eta gero kalitatea, zuk transmititzen duzuna, eta nik uste dugu garela nahiko zuzenak, eta ensegida igertzen dela daukagun konpromisoa enpresarekiko eta lanarekiko. Eta hori transmititzen da intangible bat, ez dakit zu egongo zaren ados, baina nik hori bizi dut. Zero saioa. Nik beti izan dut, Euskalduna ga oso onak egiten, baina saltzaile txarrak. Da, personia konturatzen danien defeton bat, ero probleman badaola, korregitziko aukeria dauka. Osea, hori ikasi bio Euskaldunak. Eta gero saltze hori, derrigorrezko da guk, Euskaldunak zerixuak. Kalidadia badauku. Nik gogoratzen naiz, horre, hamarkada horretan, egoeria, amengo industriana, etzeuan, oin dagon moduan, kalidade problemia zeukun, industrian, Joatek ginean ferixetara eta kanpora urtetze ginean, nahikoa bilurtuta etortzen ginen, nik uste ginean lako, beste maila bat zeukan. Eta ikasik ginean. Eta 10 urte beranduago horrek gauza horret danak ikasitxa gero, ia egoeria diferentia zen. Ikuste ginean, geure produktuak beste maila bat zeukala, eta ez ginoan hainbeste bilurre ubitzen. Da gero hori hobetzen joan da, eta gaur egunean Euskal Herritxan itxen dan produktua oso ona da. Problema dauzku, danon moduan, presioak eta kompetitibidea, lehiakortasuna, zera bestia, baina hor pauso ondixak eta onak emondie. Horrek izan inbia di. Iruditzen zaizue, belaunaldi berrietan ekintzailetasuna, orain aipatzen ari garen hau, txertatuta dagoela, belaunaldi berriak zentzu hortan horren garrantziaz jabetuta daudela, eta gero, bueno... Niri arduratzen nau, eta gainera asko. Ze bidaltzen dugun mesua da lehenengo beldurra, ez? Eta orduan beldurrak eramaten dizu, guri gertatu zaigo enpresan, irten jako bateri irakasle plaza bat eta joan da. Orduan, beldurrak eta segurtasunak eramaten dizu, langile, edo publikora jotzen, ez? Eta nik uste dut azkenian kreatibitatea datorrela presiñotik eta bakarri, edo kreatibitatea sustatzen dela errezago, cuando te tienes que buscar la vida, ez dakit zelan, derrigorra danean, komodo zauzenean barik. Orduan, gaur egun, nik uste dut ematen dugun mesua dela, enpresaria da txarra, eta nik ez du nahi txarrain, gainera, hau da inestablea, orduan, egoera hau da ez inestablea, nik nahiago dut lan eitzea publikoan, eta nire soldata aseguratzea, ze gainera, dauz esaten, ni izango naizela bakarra, lan postua mantenduko dutena maiatzaren 10 aurrera. Orduan, niri ematen dit pena pila bat, ari garen mensajea bialtzen ari garen mensajea, ez adibidez nire bizitzak ez zeukan zentzurik izango nire proiektuak, eta familia, baina ez zeuen zentzurik izango ez banintzen kreatibitate mundu honetan biziko. Nik esan genuke, ados nao saioakin eunetik 80. Baina nik esan genuke, momentu honetan, enpresarixuan imagina hori ez dala txarra. Oin krisizan gare, hori betik kalte itzen du. Nik ezautu izan dut, batez be hor oindala 40 urte. Enpresa divididuta zuen 2 partetan. Explotados y explotadores. Da hor txebukatzen dana. Gero,
lana inaz da kalidadeko programa honek eta beti laundu izen dabe, kalidad total, horrek beti maila bat emoten dau, eta enpresak asko jarraitzu dabe hori, eta oin nik usten dut hori gizartian pixkat aldatuta daola. Ziero aldatuta, nire hori esaten. Geratzen da zuk esaten duzuna. Baina, diferentia da. Ari gara, ekintzailetasunari buruz hitz egiten. Ez dauka batzutan ekintzailetasunak arrisku bat baita ere. Askotan hitz egin da, lan merkatuan aukerari gabe geratu den pertsonentzako irten bide bezala, proiektu bat martxan jartzea. Hori behar den azterketarekin egiten espaldin bada, behar den sarearekin egiten espaldin bada, ez aldauka arriskua lehen baino okerrago geratzekoa? Nik gauza bat, bi zalantza handi dauzkat. Alde batetik, estuizioa bukotzaitxuen gaztiek, ez dauke erreza lana topatzea. Hori da problema bat gizarte honena resolbidu biadana. Da danona. Gero beste bat, lehen saioak esan dago, dana funtzionaizuak izitien nahi dabe. Orduan, funtzionaizua dana nahi baldin badabe izatia, ez dago zerik enprendiza jaikero olako gauzaik. Da, klaro, hori nik usten dut kultura hori sartu inbia dela. Eta, klaro, derriorrezkoa dalako alabe horrek enpresak sortzia eta horrek emoten dutza benetako aberastasuna gizarte bati eta nazio bati. Ezta? Nik uste baietz, eta gainera, eta argi dauena da, ekintzaile zarenean daukazula 80% arriskua frakasatzeko. Eta gaur egun ez gaituzte frakasuan ezitzen. Osea, edo izan barzara o funtzionarioa, edo bestela exitua izan biozu. Osea, eta nik usteot zukor aipatu dozuz 3 enpresa, nik exitu eukin, edo eukin dotazenak, edo oraindik ez dakit zer gertatuko da neurekin, ez? Segun, espero dut ondo joatia. Baina, badauzkat beste 3 ez daudenak hor. Orduan askotan, eta ni gainera, osea, nator familia normal batetik, baina egia da, lehenengo exitua daukasunian, zuk esan dozuna, ez? Hori diru hori gaztau biharrian gorde itzen dozu, eta hurrengo aukera daukasunian, atara beste leku baten inbertitzeko, eta normalian galdu ingo zudana. Eta gero, baina horrek animatzen zaitu. Gero, frakasua dago beti zigortuta, ez? Eta behin frakasatzen baozu, ja zaitu inok laguntzen. Orduan, gauza horrek nik uste dut atara behar ditugula mai gainera, eta ekintzaile izetea ez da erraza, baina da superpolita. Eta nik uste dut gizarteari ematen diogula beste ritmo bat, ez? Eta ematen diogula gauza pilo bat eta portatzen dugula pilo bat. Orduan gauza horrek nik uste dut ekarri behar direla mai gainera, eta naiz eta ekintzaile izan eta frakasua edo exitoa izan, ze hori hor dago, eta ez dago askotan norberaren esku, horlako gauza adibidez pandemia bat badator, baina nik uste eman behar diogula garrantzia zer aportatzen dugun gizartera eta zer kartzen dugun, ez? Horrek alabe sortzen dago aberastasuna, zuk esan duzu. Hori da, aberastasuna, da bide asko dare aberastasuna sortzeko, baina Euskal Herri hontan, gure Euskal Herri maite hontan, ez da ominaik, lana da gure zera. Eta hori nik usten dut urrengo belaunaldi honei sartu biakue buruan lanakin gauzakein leizkela. Eta, klaro, funtzionaizu izetia oso erreza da, oso komodua da, ez da? Baina horrek hori kaltegarri da, zaitxik, horrek ez dago aberastasuna sortzen. Hemen, funtzionaria da zerbizio onak dare, nazio batek sortzen da benian aberastasuna eta gastatzeko diru daukanean. Hori ez dagonean, ejempluak hor dauzku milaka, eta ez da hori hola izeten. Lekukoa ematea, Miguel, lekukoa ematea, belaunaldi berri lekukoa ematea, kostatu zaizu? Edo erraz egin duzu? Ez dut zuten dugu lertu... Lekukoa ematea, enpresako gidaritza... Bai, ulertu dut. Bueno,
Bueno, beti problema bat izaten da. Da hori denporiakin prestaubia da. Hori ez da erderaz izango litzakena improvisatzen. Ez da improvisatzen. Bi anaiga, nera nahiak ez dauka familixaik, eta orduan hori gertatzen denporiakin joan ginen da prestauta dungan. Gero beti esaten duzupen, ardura hori beti geratzatzen, honek zela ingo eta eusten eri lanak ez da. Eta, bueno, lanien diardue. Da gauza batzuk upaino beto itxitxue, beste batzuk igual ezain beste ondo, eta gupa eukitzaitxu geure eztabaidak, baina nahikoa ondo, da ni neuk hor, buruan sartuta neukan, lagatzen eban momentuan, laga inbian ebala. Ez lagata segi, ez. Da orduan, hola bastante. Aholkuak ematea eta jasotzea, batzutan gauza delikatua izaten da, inbasio bezala ere bizi daitelako. Zu, aholku asko jasotakoa zara? Bueno, bai. Bueno, batez be gure itxak lekarozen estuizioetako esan, eta emotez itxuan, bai, batzuk bai. Eta gero bat, nik estuizioa bukaten itxuan zoritxarrez, maestria ineban, da 15 urtekin tituluan eukan. Eta hango Don Miguel Altuna, hango direktore zan apaiz bat, Arizmendiarrietan laguna, karrekarek Mondragoko eskolia, hone bergerakua, eta ez haustan, Miguel, no me dejes los libros, seguir. Da, hori aholko hori niretako importantia da. Nik beti esan izan dut, aprender. Ikesi, da segi. Eta horrek beti emon izan duzta, balore bat, geure kompetenziekin askotan, gainean jartzen ditzana. Zuk saioa, jaso duzun aholkuren bat badaukazu, gordeta, benetan, iruditu zaizuna honek balio izan dit? Bueno, eske aholkua jasotzen dutaz eta eskatzen dutaz egunero. Azkenean gainera mundu berri honekin edo digitalizazio mundu honekin behar dut jentia, osea, nik azkenean eramaten dut timoia, baina ez dakit danari buruz. Orduan, egunero eskatu behar dituta aholkuak. Gero aparte nik dauzkat 40 urte eta nire bezero askok dauzkate 25. Orduan, nire burua eta eurek pentsatzen dutena gaur egun ez da berdina, edo sare sozialetan zelan mugitzen diran, ez da berdinan, zelan mugitzen aizen ni edo zelan mugitzen diran eurek. Orden, egia esan, askotan esaten dut, zuk zer pentsetan dozu, hau, hori ingo dugu. Eta egunean fiatzen naiz. Taldeko jentiak esaten duenaz. Eske gaur egun ez daukagu egi osoa, orduan. Pertsona batek ez dauka egi osoa. Saioa Goitia eta Miguel Azpiur, mila esker gaur, zuen gogoetak, zuen ibilbideko mugarriak, gure entzulei gertu jartzeagatik, urrengo batera arte. Eskerrik asko. Mila esker.